Alderdi popularrak dauka arazo sakon bat, eta da beren herri proiektua ez dela kompatiblea munduan sortzen ari diren estandarrekin. Eta begira, estandar horiek ez direla ere beste mundukoak, alegia, ez direla inondik inora ilustrazioan pentsatutako edo imaginatutako utopia horiek, ez? Baina egia dana da, demostratu da, eta bai politikoki eta bai ekonomikoki, gaur egun Espainia proiektu bezala ez dela bideragarria inondik inora. Eta orduan, krisi etengabe batean egongo dira, ahulguneak eta indarguneak edukiko dituzte, garai batzutan hobeto egongo dira, eta inkluso ailegatuko dira nolabaiteko ospe bat edukitzea, baina eper dira ez dira bideragarriak. Alor politiko zehatzean eta batez ere Euskal Herriari dagokionez sortu duten monstruo horrekin horrek erabiten dizki arazo politiko handiak. Eta da politika gintzan oso ohikoa den jokabide arraro bat. Eta da zu sartzea zeldatan, zu sartzea zu propio eraikitzea jaula batzuk eta horren barruan sartu eta horko giltza gainera itxasora botatzea, ez? Eta gero behar desunean hortik atera, asmatu behar desu, orduan edo zara Houdini, edo baten bat bialtzen dezu giltza jaso eta berriro irekitzea, edo beste belaunaldi bat, edo zu botatzen zaituzte jaularekin itxasora, ez? Eta iruditzen zaitez dela hori Alderdi Popularraren patrimonio, baina bai egia da Alderdi Popularrak demostratu duela epe motzeko interesengatik bere epe luzeko interesak kaltetzeko gaitasun handia. Zoeren aldetik ere berdina zen daiteke, eta nik uste dut euskaldunok eta batez ere independentistok daukagun abantailetako bat da gure arerioa ez dagoela bere momenturik onenean, baina gainera oso traketsa dela. Estrategikoki oso traketsa dela, eta ez dela kapaza bere proiektu aurrera ateratzeko, ez. Orduan iruditzen zait, gu badauzkagula aukerak baldin eta asmatzen baldin badegu, sorte pizka bat baldin badaukagu, eta gauzak ondo egiten baldin baditugu, benetan gure proiektu hori aurrera ateratzeko.